Ekainaren 10ean gizak atera deitua gaude euskal herritar guztiok. Herri honen etorkizun politikoa erabakitzeko ditugun arrazoiak eta borondatea adierazteko eguna izango da. Elkarrekin mugarri historiko bat jartzera goaz. Demokraziaren, askatasunaren eta eskubide zibil eta politikoen defentsan. 201,9 kilometroen bidez, Donostia, Bilbo eta Gasteiz batuko ditu aurtengo gizakateak. Parte hartzeko gure metroa lortzeko bi aukera ditugu. Internet bidez, gure eskudago.eu satarian edo herrietako postuetan izera emanez. Saretzeko, 5 euroren truke zapia jasoko du partaide bakoitzak. Gutako bakoitza gizakatean dagokigun kilometrora joateko autobusak izango dira garraio bide nagusia toki gehienetan. Autobuserako txartelak herrietako postuetan eskuratu ahalko dira. Ekainaren 10ean kilometro guztiak markatuta egongo dira koizkoizetik. Autobusez, kotxez zein oinez hurbiltzen zaretenok goizeko 10ak inguruan egon beharko zarete dagokizuen kilometroan. 11etatik 12etara gizakatea antolatzen hasiko gara. 12etan katea osatuko dugu. 12:30 arte eskuetatik eskura lotuta egongo gara. Bitarte horretan kate osoa grabatzeari ekingo diogu eta gizakateko mezua zabalduko da. 12:30 katea desegin, kilometroa utzi eta festa girora joango gara guztiok. 13:30 aurrera Donostian, Bilbon zein Gasteizen jaia egongo da iluntzer arte. Goizako 11:00 eguerdiko 13:00 zuzenean zabalduko ditugu gizakatearen irudia gure esku dagoren YouTubeko kanalean. Zapiez eta kamisetez gain, ekimenaren material guztia eskura duzu gure eskudago.eus denda ataria. Begiratu, aukeratu eta etxera eramango dizugu. Ingurukoak parte hartzera animatu. Zure herriko taldean lagundu eta ekainaren 10ean voluntario lanak ekiteko izena eman. Ekimenaren berri zabaltzen lagundu. Ekainaren 10ean gutako bakoitzak konpromiso garrantzitsua du herri honen etorkizunarekin. Erabakira iritsi arte aurrera egiteko daukagun determinazioa erabatekoa da. Ziklo berri bat zabaltzera goaz. Has gaitezen irudikatzen. Eman eskua etorkizunari. Gure esku dago.